Hitzak esan egiten dira. Kea, gehi, hotsa dira. Haizearen arabera dabiltza. Harik eta halako batean, norbaitek jaso, eta sistema batean kokatu arte. Euskarazko lehen hitz-zerrenda, hitz bakoitzaren esanaia argitzen duna, lehen hiztegia, beraz. 12. mendekoa da. Done jakue bidea egiten ari zen Eimeric Picot erromes frantziarrak Nafarroan jasoa. Mendea joan eta mendea etorri, beste hiztegi eta gramatikak sortu ziren, eta denak etxe honek hartu zituen. Etxe honetan daude denak, euskaltzaindian. Euskaltzaindia sortu baina askozaze lehenago. Begi aurrian duzuen gure gidari bikotea, euskararen bidean zen jadanik. Eimeric Picot fraide erromesak esan zuen 12. mendean. Sike hilos loki audires, canun latrantium memorares. Hizketan entzungo bazenitu, zaunkari diren txakurrekin gogoratuko zeinateke. Barbara enim lingua, penitus aventur. Hizkuntza erabat basatia baitute. Bertze jendek uste zuten ezin iskriba zaiteien. Orai dute porogatu, enganatu zirela. Baldin egin baliz euskaraz hainbat liburu, nola egin baita latinez, frantsesez edo bertze erdaraz eta hizkuntzaz, ek bezain aberats eta konplitu izanen zen euskara ere. Eta baldin hala ez bada, euskaldunek berek dute falta eta ez euskarak. Irko zerboa, ezinezko animalia omen. Akerraren eta basauntzaren arteko gurutzaketa. Irko zerboak zer adierazi nahi du. Ameskeria. Kimera. Itxaropen ustelak egitea. Euskara eta artea gurutzatzea beste askok ere ameskeria. Kimera. Ezinezko ikusten zuten moduan. Larramendiren hitzak dira 18. mendean. Horregaitik, euskararen lehen gramatika Larramendik idatzi. Eta ara, nola deitu zuen? Ezinezko garaitua. Larramendiren 2. liburu ezinbestekoa. Idatzi zuen hiztegia da. Hiztegi hirueleduna, gazteleraz, euskaraz eta latinez, 1745 urtean argitaratua. Gaur egun, standard creating deitzen zaion estiloko hiztegia sortu zuen euskararentzat. Alegia, euskara estandar bat sortzeko asmoz egindako hiztegia da. Orain, edozein zientzia eta ikasketatan erabilia izateko aukeran dago euskara. Manuel Larramendi etxita baitzegoen uste zuelako euskara amaizkuntzaren hitzak ahaztu zioazela hiztunen axolagabekeriagatik. Euskarazko hitzen altxorra ageri zitzaion euskalkietan sakabanatuta. Eta horregaitik, albezain matitz eta esapide bildu zituen ziren euskalkikoak zirela. Hiztegiko hitz batzuetan, ederki ikusten da Larramendik 3 euskalki nagusietako formak batu zituela. Gipuzkera, Bizkaiera eta Nafar lapurterazkoak hurrenez hurren. Klabo, hiltzea, ultzea, hitzea. En ningún lugar, inon ere, inon bere, nion ere. Ez a saber, conviene a saber, esan nahi dut, esan gura dut, erran nahi dut. Euskararen arrazionaltasuna erakutsi nahi izan zuen Larramendik. Horregaitik, bere hiztegietan badira Larramendik berak modu arrazional batean asmatutako hitzak. Hizkuntza hain harmoniatzu eta edarra izanik, eta aukera dugularik, aberastu nahi dut. Ez hitz arrotzez, bere hitzez baizik.
Eta egin beharko dudan lanaren handiak, nau atzeratuko. Astrologia. Izar jakindea. Primor. Erederra. Tabaco desnifar. Sudurra hotxa. Vinagre. Arlatz. Ardo. Geinatz. Sin categoremático. Berestizkidea. Hala ere, Larramendik asmatutako hitz guztiei beti etzaie jatorria oso modu garbian antzematen. Esate baterako, Larramendik berak asmatutako hitzik arrakastatxuenari. Oso inportantzia handiko hitza. Jakin nahi alduzue zein den Larramendik asmatutako hitz garrantzitsu hori? Adi orduan, Mirian Urkia euskaltzainak esango digunari. Garrantzi. Larramendiren hiztegian ageri da estreinakoz, baina erabili inportantzia erabiltzen da. Larramendik 18. mendean hiztegiratu zuen hitz hau, 21. mendean argitaratu zuen euskaltzaindiak. Ibilbide luzea behar izan du arau izatera iristeko. Azken erabakia mai honetan hartzen da. Airean harrapatutako hitzak izango ote du toki jakinik etxe honetan? Niri etzegun miek amuma esate hostia. Nola? Amuma? Bai, amuma. Amuma nazni. Etxeko umiek amama zate jebeneri. Ene etxeko aurtipiek, eni amatxi deitzen dute. Nere etxeko umiak amona deitzen die. Euskararen herrizkeren atlasak Bizkaian amama eta amoma jasotzen ditu nagusiki. Gipuzkoan amona, amama eta amandre. Lapurdin eta Nafarroa beherean amatxi eta amaini zuberoan. Nafarroan denetik dago. Guztiak dira erabiliak eta euskaltzaindiaren hiztegian ez dago bakarra jaso beharrik. Badakit halaber ezin eda naitekeiela euskarako mintzatze molde guztietara. Zeren anitz moldez eta diferentekin mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa beherean, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaba herrian eta bertze anitz lekutan. Mila 1978 urtea Arantzazun. Euskaltzaindiak proposaturiko euskara eredu batua Arantzazuko batzarrean abiatu zen. Bultzatzaile nagusiak, Koldo Michelena, Txillardegi eta Luis Villasante izan ziren. 4 urte lehenago, hainbat idazle eta irakasle bilduak ziren Baionan, eta esan liteke bertan hartu zirela euskara batuaren aldeko lehen erabaki zehatz eta adostuak. Baionan izan zen Gabriel Aresti bilbotar poeta paregabea. Eta dirudienez, Arestirena izan zen proposamena Arantzazun biltzar zinez erabakigarria antolatzeko. Lehenago ere, euskara batzeko kezka handia bazebilen euskaltzainen artean. Euskaltzaindiako lehenengo lehendakaria, lehen euskaltzainburua, Resurrekzion Maria Azkue izan zen 1919. Honela mintzo da Azkue duela ia mende bat euskararen batasun beharraz. Nere ustez, banatua izatea du euskerak bere antzuta ahultasunaren iturri ugariena. Euskera zaharrak, birgaztetuko bada, nahitazkoa du banatasunetik batasunera etortzea. Ni etorri nintzen Bilbora, 1965. Ingeneitza eskolara, erabaki gendun, lehenengo mailako taldean geunden euskaldun batzuk,
alkarrekin euskaraz hitz egingo gendula. Eta konturatu nintzen ze zailtasun geunkan komunikatzeko. Jose Ramon Etxebarria Gernikarra, ez da linguista, fisikan doktorea baizik. Ez da linguista ikasketez. Hala ere Jose Ramon fisikariak zenbat ekarri dion euskara batuari. Ekarpen mugagabea. Ekarpen kuantifikagaitza. Euskararen batasunak ekarri daukun onuretarik bat mende erdi honetan, mugaren bi aldetan gauzen erraiteko modu berdina dugula. Eta horren bidez, heltzen gira bata bestearen informazioaren bihotzetarat. Itxaro Borda, idazlea, Oragarre herrian sortua, Amikuze eskualdean. Behan den Nafarroan, Aturri baitik oso hurbil. Lurralde ezberdinak bat girelako sentsazio hori, sentsazio imaterial hori, herri berdineko kide sendiarazten gaituela, hizkuntzak. Estandarizazioak normalizazioan lagundu du. Komunikabideak, testuak, literatura, irakaskuntza orokorrean bai helduena bai aurrena, zientzia arloan edo beste arlo batzuetan justizia arloan edo gero aurrera pausoak eman dira, administrazio euskalduntzeko nik uste dut izugarrizko aurrera pausoa izan dela euskara batua. Sagrario Aleman, etxaleku herri ederrean jaioa, Nafarroan. Farmazian lizentziatu zen Sagrario, euskara irakaslea da, eta baita euskaltzain osoa ere. Euskara jatorraren heriotza zekarrelakoan, etzeden denak euskara batuaren alde. 70 hamarkada hasieran Koldo Mitxelenak argiro erantzun zuen euskara batuak eragindako zalantzen aurrean. Gu zenbait lanetarako premiazko den hizkuntza batuaren eredu bat moldatzen ari gara. Eta eredu hori da guztioi eskaintzen dieguna. Hobea naiz makurragoa. Besteek berriz, ez dute deus eskaintzen. Gogor egitearekin aski dute. Kurioso da, Nafarroan askotan euskara batuaren aurka hitz egiten zuten hain zuzen ere euskara zetzakitenak eta euskararen sustapenaren kontra zeudenak. Ez da aski gure hizkuntzaren batasuna euskarak iraun dezan. Ez urrik eman ere, ez da aski. Baina premiazkoa da. Batasuna eginik ere galdaiteke. Batasunik gabe, galdua dago aldez aurretik. Horri esker lortu zen konstienteki lan egiten duen hiztunen komunitate bat. Gu hasi ginenien hitz egiten, bazirudien hizkuntza desberdinak erabiltzen genituna kasik. Eta horrek erakutsi zigun hizkuntza berbera zala, identikoa zala dana, eta aldatzen zana zala ezerreza. Hori euskara batuak eman zigun konsientzia hori. Koldo Mitxelenak garbi zeukan euskara batuak denontzat izan behartzuela. Etzela sortu euskara elite baten esku usteko, baizik eta oinarrizko komunikazioa denon artean ahalbidetzeko. Inorena ez den euskara baturik, enuke nahi. Guztiona dena behar genuke, eta ezinean zenbaitena bederen ahalik eta gehienena. Eta gu prozesu horren parte izen gara. Ba nola naspozik egongo. Protagonista izen naiz. Bat. Baina asko egon dira, asko. Erakundeak, egon dire personak, egon dire taldeak, egon dire linguistak eta egon ez direnak eta batez ere erabiltzaile batzuk. Hori da gure ekarpena, azpigitura. Hitzen garrantzia, bada hitzen importantzia ere. Baina, euskaltzain jaketxean garrantzi sartu zuenetik, importantzia hitza garrantzia galtzen hasi zen. Euskaltzaindiak ez du sekula esan, bata bestea baino garrantzitsuago edo importanteago denik. Baina, orain badirudi, erdal formatik
urrutien ematen duen garrantzi nagusitzen ari dela. Ikasleendako ohartzen ditzen askotan hitzak ze garrantzia zuen. Eskola ematen aritu nintzen Andosilan eta ikasle batek esaten zidan. Ta nola esaten da tomate euskaraz, tomatea. Ez, baino euskaraz. Harik nahi zuen gaztelania edo beste hizkuntza batekin kutsurik ez duen hitz bat euskararen dako. Hau da, neologismo bat edo hitz berri bat asmatu nahi zuen. Hain barneraino sartu da herrian, erdar itxura edo erdal jatorria duen hitzik euskaraz ez dela erabili behar, non hizkuntza zikinduko ote den beldurrez, erdarara jotzen baita. Luis Villasante euskaltzain burua izan zen, 1970-tik 1988 arte. Garbiztalekeria. Nora eraman gaitzaken? Nahiko zehatz idatzi zuen euskaltzain buru gernikarrak. Hasten zara hitz egiten, mi puntara datorkizu hitz bat, ohartzen zara ez dela behar bezain garbia eta atzera jo behar. Zer egin? Erdarara jo. Han ez dago horrelako istilurik. Purismoak euskara maite du, eta maitasun horren ondorioa, maiteinoa hiltzera galtzea. Bitxikeria tragikoak. Kezka bere hitzetan. Hizkuntzak hartzen ditu hitzak beste hizkuntzetarik. Eta euskara bizi izan balin bada ene ustez, baliabide hori asko eta asko erabili duelako izan da. Bestela aspaldian uste dut ehortziak izango ginateke hiztun gisa. Garbi zaletasuna ulergarria da? Garbi zalekeria ez ordea. Batetik dau, garbizaletasun, garbizalekeria, dau, bi muga dira. Oreka mantentzia zer da nire ustez. Nire ustez da. Euskerazko lexiko sortzeko bide naturalak erabilita, errez eta argi sortu daitezkenien erabili. Hamarkada hauetan, egan ezake, hegoaldeko hiztunen kopurua edo horien indar simbolikoa biziki azkarra da. Eta gertatzen da, hango erdarazko hitzak gurerat ere pasatzen direla. Gero eta gehiago. Eta gure inguruko begietan ideia bat, hori ari da emeki sartzen ere, zeinen arabera euskara hegoaldeko gauza bat den. Ez dena gehiago iparaldeko altxor bat. Eta uste dut hori lan jerosa izaiten aldela, ez badugu kasurik egiten. Lanjeros, arriskua dakarrena. Galzoria. Etorkizunera lotzen gaituzten hitzak dira. Irabaz zoria, hitz asmatua bezala. Beti ere, irabazte hartugun etorkizunera. Euskaltzaindiaren hiztegian, 39.188 hitz daude orain. Gero eta gehiago, ezagutu nahi aldituzue hiztegira sartutako azkenak? Hiztegian sartu diren azken hitzen artean daude bokata, okupa, manifa, kristorena, mantra, nanoteknologia, paparazzi, piercing, prekaritate eta sindikatuek prekarietate erabiltzen jarraitzen dute, rohingya, transexual, jakun, txat, txosnagune, 8.000ko, sexu jazarpen, migrante, paper gabe, transgenero, sushi, zurito, baina badakizu zein diren sartu diren azkenak, friki eta flipatu.
Agur.